Kaixo lagunok, ongi etorri berriro ere kimu batera. Gaur ureztaketa sistemaren inguruan hitz egingo dugu. Ikusten duzuen bezala aukeraketa desberdina duzue hemen. Neurri eta sistema desberdinak ditugu ureztaketak aurrera egiteko. Gune handiak ureztatzeko tantakako sistema dugu hemen atzean. Bestalde mangerak ere baditugu. Gune txikiak ureztatzeko prestatutako kitak ditugu baita ere. Eta horrez gain, programadorearekin ere baditugu ureztaketa sistemak errazteko gailuak. Oporretara zoaz eta landarak bizirik mantentzen nahi dituzu. Hemen dituzu ureztatzeko sistema berriak, gel bitartezkoak. Hauen erabilera oso erraza da, lehen da bizi lurra guzti mantendu behar dugu, ondoren auzulatuko genuke eta gero lur gainean etzanda jarri beharko genuke. Honek kanpoko landareetan 2 aste irauten ditu, gutxi gora behera, eta barruko landareetan 3 aste. Bestalde, tantakako beste sistema hau dugu, baita ere, oporretara joaten zaretenerako, eta botella sistematakoa ere bai. Honen inguruan informazio gehiago nahi baduzute, etorri eta aholkatuko zaituzteko. Agur!